Arratsaldeon, 2026ko martxoaren 26ko udalbatzarrari hasiera emateragoaz, ohiko osoko bilkuran, arratsaldeko 7 direnean. Gai zerrenda honakoa da gaurkoa. Lehen puntuan, 2026ko otsailaren 26ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola 2026ko otsailaren 23tik 2026ko martxoaren 20 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola 2026ko otsailaren 23tik 2026ko martxoaren 9 bitarteko. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, kontratazio mahai iraunkorraren osaera aldatzea daukagu. Xabier, arratsaldeon, mesedez. Arratsaldeon. 2026ko irailaren 29an egindako bilkuran, Zarauzko udalbatzarrak Zarauzko udaleko kontratazio mahai iraunkorra eratzea erabaki zuen, arau batek ematen dizkioten funtzioekin. Sektore publikoko kontratuen legearen testu bategina onartzen duen azaroaren 14ko 3/2011 legegintzako errege dekretua, 320 artikulua, eta sektore publikoko kontratuen legea, 30/2007 urriaren 30-koa. Zati baten garatzen duen maiatzaren 8ko 817/2009 errege dekretua, 21. artikulua eta hurrengoak. Era berean, aipatutako organoaren osaera eta funtzionamendu arauak ere onartu zituen. 2017ko irailaren 28an egindako bilkuran, udalbatzarrak kontratazio mahai iraunkorraren bileren aldizkakotasuna aldatzea eta 15 egunetik behin egitea erabaki zuen, hilabete bakoitzeko lehen eta 3. astearteen. Eta bere horretan mantentzea onartutako gainerako funtzionamendu arauak. 2018ko maiatzen 31an egindako bilkuran, udalbatzarrak mailan beste modu batean osatzea erabaki zuen. 2018ko martxoaren 9an indarrean sartutako azaroaren 8ko 9/2017 legeak sektore publikoko kontratuenak. Kontratazio mahaien funtzionamendu eta osaera berria arautu zuelako 326 artikuluan eta bigarren xedapen gehigarrian 7. atalean. Eta azkenik, 2021ko urriaren 28an egindako bilkuran, udalbatzarrak mahaiaren osaera berrantolatzea erabaki zuen. Izan ere, Zarauzko udaleko lizitazioak kontratazio publikoa Euskadin plataformaren bidez kudeatzen direnez, Zarauzko udaleko kontratazio mahai iraunkorreko kideek bat etorri behar dute plataforman mahaia osatzeko eta eskaintzak irekitzeko baimenduta daudenekin. Bestalde, Zarauzko udaleko idazkaria Euskadiko aholku batzorde juridiko kide izendatu dute eta zerbitzu berezietako administrazio egoeran dago. Hori dela eta, alkatetzaren 2026ko urtarrilaren 21ko 116 dekretoaren bidez, Zarauzko udaleko zerbitzu juridikoetako administrazio orokorreko teknikaria, ondarea eta ondare erantzunkizuna, izendatzea proposatu zen idazkari lanpostua akzidentalki bete dezan. Ondorioz, udalbatzarrak 2021ko urriaren 28an egindako bilkuran erabakitako mahai osaera berrantolatu beharra dago. Hori guztia kontuan hartuta eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpen eman ondoren, udalbatzarrak, aho batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. Kontratazio mahai iraunkorra modu berri honetan osatzea. Mahaiburua Zarauzko udaleko alkate udalburua. Lehendabiziko ordezkoa kontratazioko zinegotzia. Bigarren ordezkoa lehendabiziko alkate ordea. Mahaikideak, lehendabiziko kidea dagokion arloko zinegotzi arduraduna. Ordezkoa udal gobernuko beste zinegotzi bat. Bigarren kidea udaleko idazkari akzidentala. Ordezkoa zerbitzu juridikoetako teknikaria, modernizazio eta administrazio elektroniko arlokoa. Hirugarren kidea udaleko kontu hartzailea. Ordezkoa kontabilitate eta aurrekontuetako teknikaria. Laugarren kidea herritarren arloko koordinatzailea. Bosgarren kidea lurralde arloko koordinatzailea. Idazkaria zerbitzu juridikoetako kontratazio teknikaria. Eta ordezkoa zerbitzu juridikoetako teknikaria, modernizazio eta administrazio elektroniko arlokoa. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko dugu. Bozkatzera goaz beraz, laugarren puntua. Kontratazio mahai iraunkorraren osaera aldatzearen aldeko bozkak, 21, hau batez onartzen da. Bosgarren puntua.
Udal jabari publikoaren erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasa arautzen duen 6. ordenantza fiskalaren beranskina erabilera publikoko udal lurzoruak mai, aulki eta antzeko beste elementu batzuekin okupatzea irabazi asmoa dagoenean aldatzeko proposamena. Erreklamazio iradokizunak barne. Xabier Mesedez. Udalbatzarrak 2026ko urtarrilaren 29an egindako osoko bilkuran, udal jabari publikoaren erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen 6. ordenantza fiskalaren eranskineko B atala aldatzeko proposamenari hasierako onespena eman zion. Uztailaren 5ko 11.1989 foru arauak Gipuzkoako toki ogasunei buruzkoak 16.1 artikuluan dio. Udal korporazioek tributuen esarpen, ezabatzetan antolamendurako eta tributu kuota ezberdinen zehaztapenerako beharrezko diren elementuen finkapenerako hartutako akordioak eta baita ere, dagozkien ordenantza fiskalen onespen eta aldarapenak entitatearen hierarki taulan jarriko dira, agerian 30 egunetan zehar. Berauetan, interesdunek espedientea zertu ahal izango dutelarik eta egokitzat jo dizaten erreklamazioa aurkeztu. Jendaurreko erakusketako 30 eguneko epealdia 2026ko martxoaren 18an amaitu zen, eta reklamazio iradokizun bat aurkeztu da. Ángel José Cervantes Martín jaunak Toledoko abokatuen elkargoko jarduneko abokatuak aurkeztutakoa, 2026ko otsailaren 4an. Zeharkako interes legitimo baten titularra. Zioenez. Erreklamazio egileak ez du egiaztatu, ez da aipatu ere, ordenantza fiskala aldatzeko erabakiaren ondoriozko interes zuzena edo ukituaren izaera duenik. Eta ez da, Gipuzkoako toke ogasunei buruzko 1189 legearen 17 artikuluaren B letran eta administrazio publikoen administrazio prozedura arkidearen urriaren bateko 39/2015 legearen 4 artikuluan aipatzen den erakundeetako bat. Hori guztia kontuan hartuta, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. Lehena, Ángel José Cervantes Martín jaunak, Toledoko abokatuen elkargoko jarduneko abokatuak, aurkeztu duen erreklamazioa izapidetzea ez onartzea, erreklamazio egilea interesduna ez izateagatik. Bigarrena, Ángel José Cervantes Martín jaunari, Toledoko abokatuen elkargoko jarduneko abokatuari, erreklamazioa ez izapidetzea erabaki dela jakinaraztea. Hirugarrena. Behinbetiko onartzea udalbatzarrak 2026ko urtarrilaren 29an egindako osoko bilkuran udal jabari publikoaren erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen 6. ordenantza fiskalaren eranskineko B atala aldatzeko proposamenari emandako hasierako onespena. Aldaketa honako hauek dira. Eta ondoren tarifa berrien taula jasotzen da. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu beraz, boskarren puntua. Udal jabari publikoaren erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasa arautzen duen 6. ordenantza fiskalaren B eranskina, erabilera publikoko udal lurzoruak mai, aulki eta antzeko beste elementu batzuekin okupatzea irabazi asmoa dagoenean aldatzeko proposamena erreklamazio iradokizunak barne, aldeko bozkak 21 aho batez onartzen da. Seigarren puntua, eskari galderen txanda. Bai, Jon Arratsaldeon, zure daita. Bai, Arratsaldeon. Gaurko udalbatza bukatu aurretik eskaera bat egin nahiko genuke, zehazki Xabier Txurruk alkateai egin nahiko genuke eskaera bat. Azken udalbatzan esandako bi gauze bultzatu gaituzte gaur eskaera buitea, baina lehena ere gehiagotan gertatu izan dira antzekoak, eta iruditzen zaigu argitu beharra daola. Kontua da egileak ez dian baieztapenak egintzen ditula, hitzartzen errondan izaten dezun azken hitzartzea baliatuz. Beraz, momentuan erantzuteko gabe geratu ginen. Eta horiek egiazkoak ez zirenez, ondo informatzeko eskatzen dizugu, eta egiak ez diren baieztapenak ez egiteko. Eduki zehatzakotaz baino gehiago, zuk esan zenun bezala, gezurrak edo erdiegiak esatea zarigea. Dena den, lehengo hilabeteko udalbatzako bi baieztapenak ekarriko ditu gogora, zertaz aigean argitzeko kasu hontan.
Alde batetik, sakonetako lurretan ikastola jartzeari buruz EH Bildu babestu zuela esan zenuen, eta hori ez da egia. Izan ere gai hori mahai gainean egontzanean EH Bildu existitu eretzan iten. Bestetik, astiko gaur egun naturalak diren lur horien izaerei buruzkoa, hitzarmenean jasotzen den lur hori buruzkoa. Zuk esan zenun lur horiek autopistako trintxera egintzeneko materialekin egindako betelana daukatela, eta ez dakaela bat balio naturalik. Eta hori ez da hola. Bi kasutan esandakoak ez dira egileak, beraz, zarauztarroi dagokigun errespetuagatik, hemendik aurrera gauzak ez naztea eskate dizugu. Eskerrik asko. Sakonetako lurrak autopistako trintxera egin zanean, ateratako harriarekin beteta daude. Hori da esan behar dudana. Beste galderarik? Eskaera egite dugu beste bat, esandako hori frogatzea eskatzen dugu, hurrengo pleno arte da kasu aukera. Hurrengo plenorako ezingo dizut erantzun, ordurako ezingo didanako katak egin. Baina katak egiten direnean, frogatuko dizut horrela dela. Horrela delako. Beste galderarik? Beste galderarik ezpada, arratsaldeko 7:11 minutu direnean, bukatutzat ematen dugu udalbatza. Eskerrik asko da nahi, gabona pasa.